Agus Barandiaran. Ederra baina mizke, aizer bekantu tristea. Kaixo, arzalde, no zemo dugu? Gure, txetrikit isata guzti beti bezala bakale jira itxekotan, bai. Zemo dugu, zondo? Ongi. Bona, azte, torri barik eta... Erromeria egin dugula. Bai, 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 ikusi et, ikusi et. Bueno, gero ere ingo dugu pixkat, eh? Gero ere ingo dugu. Bueno, bakarkuan ere, kale jira ingo dugu, eta horretarako nola joango eta Basaurira joango gara, eta bertatik etorriko dira Etxebarria aita semeak. Zuek uste duzue, trikitisa jotzen baduzu, moderno izan zarela. Noski. Tendentzia izan zarela. Noski. Bai. Alako puntuetan bai. Bueno, esan nahi dut, begira, puntzak bapatean zeharrak hasta lortu zuen, adibidez, esan nahi dut. Da influenzerra eta kontu horiek ere, bai. Ez que nik ez dakit oso ondo zer dan, baina hori izan zara. Zuetzara influenzerra. Ez nahi, bate, alako gauzetan ez nahi zaioa. Keba, bate. Baizizu guk lagunduko. Baina joan nahiz bila, eta orduan joan nahiz, Basaurira, Etxebarria, aita semeak kamara aurrera ekartzen. Laugarren belaunaldia trikitisa jotzen. Birraitona, aitona, aita eta semea ere bai. Denak ere trikitisa eta panderoaren munduan ibili dira. Ze politia, tradizioa, zaintzea. Baina zer egin dute? Ba, beraien emanaldiak eta baliaztatzen dituzte nolabai grabatzeko bideo txikiak eta bideo txiki horiek TikTok, Instagram eta horrelako tokietan jartzeko. Oso ongi. Eta horiekin biralak bihurtzen dira. Abai? Bai. Eta nor da influenzera, aita ala semea? Nik usteo gehiagoen semea bada. Abai? Baina aita jartzen horpegia baita. Ja, claro. Baina guzti hori hobeto esagutzeko, hobe da kale jira egitea gaurkoan Basauritik eta Etxebarria aita semeak esagutzea. Aurrera! Apa Basauri, hori joketa! Etxebarria aita semeekin trikitilari historikoak. Nondik hasten dira trikitisa jotzen? Ba, honen aititekin. Beraz, zuzera hirugarren belaunaldia eta bera da laugarrena. Bai, hau da laugarrena bera. Zuretzako aldo zer da, ez dakit, ba, familiti datorren ohitura hau segitzea eta zure semeak ere aurrera egitea trikitisarekin? Jo, ba, honorizko gauza, ba, ze... Topatzeko lan esatekoan Euskal Herriko eta trikitalien familien artean geratzen gara. Gutxi. Enpresa baten modukua da, ez? Enpresa baten lau belaunaldi egotia oso zaila da. Ordune hau, ba, aitzake beti esate basta, zuen berroa horretaz, eni emozionatzen nazta. Ba, bueno, ez da gito, horrea edo, horrea. Eman aldi mordoa egiten egituzue, ez emate egiten egituzue urtero, ba. Bera eraten da gutegia, baina... Eunda berroita amarri inguru. Eunda berroita amarri? Bai, inguru, bai. Igual apurtxoa gehiago. Tradizioa eta modernitate ustartzi egituzue nola baita, ez? Atraben duen bideoklipan, no haitreguarekin. Estas asustado. Eta, bueno, ingen duen dizkua, aurten kaleratuko dugu ya primizia beste bat. Eta hor ze? Bueno, berzin hau baita, baina gero gure abesti batzuk baita, eta... Baina zabitzate Instagramer, TikTokerra, denetarik egiten duzue, nola uztartzen da koldo tradizioa eta horren moderno izatea? Bueno, nik hau berain bediez, nik abe, normalen egoten azen, nik izan de lor dejer. Basi ginen apur bat, gure kultura erakusten, ez? Bai. Eta, ba, bueno, juten ginen hortik, ikusi zerbait, ostras, garatuko dugu, venga, buk, igo. Eta horrela zizan guztia. Eta, bueno, ba, Espainia osotik dabil asuntua. Badakizu zer dan BPP? Basarri, Pinos eta Patrol. Ostras, orduen irekipu esauz. Oso ondo. Jute! Osa, trikitisa, jo, eta viral izatea, hori nola da? Ba, bai, iru hilabetetan daro haguz, iru milioa bizita TikToken, beste da publikoa hor, ba, ez dakizula nora arte heltzen dan, ez? Orduan, ba, bueno, gure kultura, ba, zabaltzen apur bat. Egia da, Instagram bitartez, saiatzen zaetela, ba, gure kultura, gure traizioa, ba, belaunaldi berri erakusten. Bai. Gure Euskal Herriko historiak eta familiako, hori eukimi da. Zein izan da, hor bideo hori viralena, edo gehien ikustaldi gehien dituena, edo... Jota bakero monologista, bai. Horrekin grabatu den duen bideoklip bat, eta, bueno, egin den duen TikTok bat. Bueno, hor izan zen apurtxo bat, virala izan zen asuntua, baina beste bat izan zen etxean, aita jaio zen herrian zoion, abuztuan izan zen, eta bakarrik, han egiten dute kalderotxo bat, Kuba librarekin etorri laudun. Txinoko kaldero, arropak egin duen... Gentia basoakin juten da kalderora, hartzen du,
Eta listo. Ordun hori erakutsi nuen. Kubatik izmikiz, macho. Kutsatzen zekarga ez zoio. Nizan da, 6 segunduko bideo bat. Izan zituen, hainbat bizitaldi. Bueno, banik uste dut, hemen behin egonda eta gainera Etxebarria aita zemedekin, egin behar dugula bideo viral bat. Venga. Denon artean grabatu behar dugu bat. Vale. Eta gero higo, eh? Bai, bai, higo. Venga, guazen. Venga, venga, Seona, Etxebarria aita semeak, influencerra bihurtu direla. Ona. Bueno, zeure joko dugu. Eta guzti bestuko dugu, agus? Beraien, ez da egin, beraien kanturen batez, bat kantu tradizional bat egingo dugu. Adibidez, segunda santi egiten dugu. Hala! Beraz, zuak letra jarri, eh? Ondo, beraz, kopla berriak, Etxebarria tarrei, hori da, hori ondo esan, eh? Etxebarria, eh? Kopla berriak, Etxebarria tarrei, jarriak. Bueno, hemendik agur bat, eh? Apatxebarria. Egurra, hau! Zuentzako. Santi mamiña, benetan egun txamiña, goiko zeruak gorde dezala, luzaro geure aima. Soño txiki pizgarria, pandero harrigarria, aita semeak ditugu koldo, kaunai Etxebarria. Atxitxe izan zen handia, etorri da loraldia, bizi-bizirik plazetan dabil, laugarren belaunaldia. Pinuak eta patrolak, trikitixarrokan rolak, bide berriak aukitu ditu, Etxebarria eskolak. Badituzte bertsioak, TikTokak eta txioak, behondeiela mugarik ez du, hauen evoluzioa. Egun da santima minara, benetan egun xamina, goiko zeruak gorde dezala, luzatako geure harima. Ori, ori, maiaren, aupa, aun! Ha! Bueno, Maiale, eta bihar, berriz hemen.